Kaixo, Koldo naiz eta hau Euskara Okei kanala da, Euskara zuzenaren kanala. Usaindu aditza pertsona batzuek gaizki erabiltzen dute, batez ere zerbaitek ondo edo txarto usaintzen duela esaten dutenean. Esamolde hori ez dago ondo. Ezin da esan lore honek ondo usaintzen du, edo gela honek txarto usaintzen du. Zer esan behar dugulakoetan? Lore honek usain ona edo ederra du eta gela honek usain txarra du. Noiz erabiltzen da usaintzen du? Adibidez, pertsona batek lorea usaintzen duenean, edo nik eskua usaintzen dudanean. Horrela bakarrik erabiltzen da. Zer gertatzen da? Erderaz, bi kasuetan erabiltzen dela oler aditza. Eta batean esaten da, esta flor huele bien, o una persona huele una flor. Bi kasuetan huele eta huele. Eta erdararen eraginez, batzuek usaintzen du erabiltzen dute bi zentzuetan, baina bi kontzeptu desberdin dira euskaraz. Batean esaten dugu, beraz, loreak usain ona du, edo zerbaitek usain txarra du, baina nik zerbait, pastel bat adibidez, edo kolonia bat, usaintzen dut. Hori da, erabilera zuzena.